egunon guztioi, eta eskerrik asko gaurko deialdiari erantzuteagatik. Egia esan azken egun hauetan, hainbat berri argitaratu dira Errenteriako udalak publiko egindako lan eskaintza publiko baten inguruan zehazki. Eta udal gisa gure ikuspegia emateko deitu zaituztegu, eta beraz, horrekin aurrera egingo dugu. Dagoeneko hainbat gauza jakina dira, eta jakina den gauza bat esan ezasiko naiz, eta Errenteriako udalak azaroaren 12an onartu zuela alkate dekretu bidez, Errenteriako udalerako 25 administrari plaza lehiak eta oposizio irekiaren bidez betetzeko deialdia egitea, eta deialdiaren oinarri espezifikoak ere argitaratu zituen, udaleko lanpostuak egonkortu eta bitartekotasun tasa jaisteko azken urteetan udalak garatutako ekimenen testu inguruan. Eta jakina denez baita, Donostiako administrazioarekiko auzietako epaitegietan, deialdia eta oinarrien kontrako errekurtso bat aurkeztu da, hori esan bezala jakina da, eta zehazki errekurtsoak lanpostuetan betekizun gisa eskatzen den C bat, edo 3. hizkuntza eskakizunari buruzkoa da, eta deialdian izena eman ez duen pertsona batek jarri zuela, hasieratik jakin genuen, ondoren beste gauza asko jakin izan ditugu argiak argitaratutako informazioei esker. Eta gaur adierazi nahi dugu, aipatu hautaketa prozesuak hizkuntzari dagokionez eskakizun hori izatea, ez dela bat-bateko erabaki improvisatua, edo ez dela gobernu taldearen kapritxoa ere, Errenteriako udalaren urteetako ibilbidearen ondorio koherentea dela, epeluzeko helburuei erantzuten diena, udal plangintza oso baten mandatua dena, eta udal organo desberdinetan onartutako hainbat dokumentu aintzat hartzen dituena. Eta zehazki, deialdi aurrela egin izana, bat dator, adibidez, 2021, 26 epealdirako Errenteriako udal hizkuntza politikaren garapenerako plan estrategikoarekin jasotakoarekin, besteak beste 25 lanpostu hauetako bakoitzari hizkuntza eskakizuna jarri zaio bere sorreran Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikara sailak emandako aldeko txostenari jarraituz. Deialdi horrela egin izana ere bat dator udal batzak onartutako 2026ko lanpostuen zerrenda eta langileen plantillarekin ere, eta bat dator azkenik sindikatuekin adostutako lan eskaintza publikoaren plangintzarekin. Gainera, ulertzen dugu hautaketa prozesua ezaugarritu den modua bat datorrela, herritarren zerbitzura dagoen kalitatezko administrazio baten oinarrizko printzipioekin, gobernantzaren bikaintasunarekin eta herritarrek administrazioekin askatasunez aukeratzen duten hizkuntzan jarduteko duten eskubidearekin. Gaur, gainera, balioan jarri nahi dugu, asko direla bide horretan, euren hizkuntza gaitasuna ahalik eta zerbitzurik onena emateko gaitasun baldintza bat dela ulertuta, euren euskara gaitasuna hobetzeko ahalegin handia egin duten administrazioko langileak. Beraz, ulertzen dugu, elegitea, adostasun eta kontsentsu zabaletan oinarritutako urteetako bidea oztopatzera datorrela. Aurreko guztia kontutan hartuta, eta hautaketa prozesuari dagokionez, esan nahi dugu, udalak ez duela prozesua bertan bera uztea erabaki, baina prozesuarekin bere horretan aurrera egitea ere ez dugula egokitzat jo. Batetik, prozesuan izen eman duten 860 hautagaiak babestu nahi izan ditugulako, eta aurrerago eman zitezkeen erabaki judizialek eragindako ziurgabetasuna ekidin. Eta bestalde, izena emandakoak hainbeste hautagai izanik, hautaketa prozesua antolatzeko eta garatzeko aurreikusitako baliabide ekonomiko eta pertsonalen kudeaketa zuhurra egin nahi izan dugulako diru publikoaz ari garen neurrian. Horregatik, prozesua behin-behinean etetea erabaki du udalak, eta irailean izango den epaiketarako ahalik eta ongien prestatzea erabaki dugu. Auzibideari dagokionez beraz, ongi dakizuenez, elegite hau ez da administrazioetan jarritako lehena, eta salatzen dugu bizikidetzan eta adostasunean oinarritutako orain arteko bidea, administrazio organu erabakitzaileetatik aparteko eremuetara eramatea eta zapuztu nahi izatea. Elegite hau ez dator udalangileen aldetik, ez da prozesuan izena emandako 860 hautagaien aldetik ere,
Eskuartean dugun informazioak agerian uzten du helegiteak bestelako motivazioak dituela, eta agerian geratzen da kezka ez dela bitarteko udal langileen edo izena emandakoen lan egoera ere. Bestalde, uste dugu, euskararen ofizialtasunaren esanahia eta ondorioak konstituzio auzitegiak garatuta dituela, baita estatuko gainerako autonomia erkidegoetan ere, eta ez dela ulergarria euskara eta euskal hiztunak jasotzen ari diren tratua. Katalunia, Valentzia edo Galizia bezalako estatuko erkidegoetan guztietan eskatzen da enplegatu publikoek beren erkidegoko bi hizkuntza ofizialak jakitea, betetzen duten lanpostuaren funtzioei eta zereginei dagokien mailarekin, eta hori guztia konstituzio auzitegiak berretsi du hainbat epaietan. Horregatik, ez dugu ulertzen zergatik izan behar den deialdi hau edo Euskal Autonomia Erkidegoan helegitea jarri zaizkien gainerako administrazioetako deialdiak araubide horrekiko salbuespena. Uste dugu, administrazio aurreratua eta berdintasunean oinarritutakoa izateko orain arte jorratutako bidea zuzena dela. Uste dugu zuzena eta egokia dela 25 administrari hauen hautaketa prozesua planteatu den modua, eta horregatik iragartzen dugu, bitarteko guztiak jarriko ditugula, eta auzibidea agortuko dugula, helegiteak aurkako ebazpena izan dezan, eta deialdiak aurreikusitako baldintzetan aurrera egin dezan. En breve en castellano, decir que el proceso selectivo recurrido se refiere al perfil lingüístico y que este proceso selectivo tuviese ese perfil lingüístico no es un capricho, no es una decisión improvisada ni un capricho del equipo de gobierno, es una consecuencia coherente del trabajo de años que viene haciendo el Ayuntamiento de Rentería, que responde a objetivos a largo plazo, que responde al mandato de todo un plan municipal y que tiene en cuenta una serie de documentos aprobados en distintos órganos municipales. Entendemos además que la forma en la que se ha caracterizado el proceso selectivo responde a los principios básicos de una administración de calidad, al servicio de la ciudadanía y a la excelencia en la gobernanza, así como al derecho de la ciudadanía a relacionarse con las administraciones en la lengua que elijan libremente. Por tanto, entendemos que el recurso viene a entorpecer el camino realizado hasta ahora, un camino, además, que consideramos que se ha realizado en base a consensos y acuerdos amplios. Por todo lo expuesto, decir que el Ayuntamiento no ha decidido dejar sin efecto el proceso, pero tampoco ha tomado la decisión de continuar con el mismo, por una parte porque hemos querido evitar incertidumbre a las 860 personas inscritas en el proceso y por otra parte hacer un uso responsable de los recursos municipales. Por ello, el Ayuntamiento ha decidido suspender temporalmente el proceso y prepararse lo mejor posible para el juicio que se celebrará en septiembre. Denunciamos la acción organizada de entorpecer el camino realizado hasta ahora, basado en la convivencia, el consenso y el acuerdo amplio, y de hacerlo además fuera de las instancias de debate y decisión políticas. También queremos señalar que en otras comunidades del Estado, como Cataluña, Valencia o Galicia, en todas ellas se exige que los empleados, que los y las empleadas públicas conozcan las dos lenguas oficiales de su comunidad, con el nivel correspondiente a las funciones y tareas del puesto que desempeñan, y todo ello ha sido refrendado por el Tribunal Constitucional en varias sentencias. Por ello, no entendemos por qué esta convocatoria las convocatorias del resto de administraciones recurridas en la CAV deban ser una excepción. Creemos que el camino hecho hasta ahora es el acertado. Si queremos una administración avanzada e igualitaria, creemos que es correcta y oportuna la manera en la que se ha planteado este proceso de selección y por ello anunciamos que vamos a poner todos los medios y que vamos a agotar la vía judicial para que el recurso al proceso tenga una resolución negativa y para que la OPE hecha pública por el Ayuntamiento pueda seguir su curso en las condiciones y en los términos previstos. Eta hau esan da, nahi baldin baduzue galdera tarako txanda bat irekiko dugu, baldin eta galderarik baldin badago behintzat. Lehenik eta behin zure lehendabiziko galderari erantzunez esatea lehen helegitea dela, eta ez dela lehendabiziko aldia Errenteriako udalak administrari lanpostuak hirugarren hizkuntza eskakizunarekin ateratzen dituena,
eta datuak emate aldera, 2023-24an, 21 administrari plaza atera dira, guztiak 3. hizkuntza eskakizunarekin, eta normaltasun osoz garatu dira. Eta bestetik, bigarren galderari erantzunez, esatea, hasieratik jabetu ginela, helegitea aurkeztutako pertsona ez zegoela izena eman da prozesuan parte hartzeko, eta gainera bagenekien edo jakin genuen berehala legebiltzarrean agerraldi batean parte hartutako pertsona bat zelain justuzuk aipatutako plataforma horietako baten izanean. Eta beraz, garbi dugu, gaudela nolabait helegite politiko baten aurrean. Eta, eskubidei dagokienez, guk uste dugu enplegua eskubidea dela, legia enplegurako eskubidea badugula, administrazioan egiteko eskubidea berriz ez dugula. Eta hor gailentzen dela nolabait, administrazioarekin herritarrak zein hizkuntzatan harremanak izan nahi dituen eskubide hori gailentzen dela, ezta. Beraz, hoxe nire aldetik. Sí, decir que la persona que puso el recurso, el nombre al que venía, el recurso venía a nombre de una persona que enseguida vimos que no estaba inscrita para participar en el proceso de la OPE. También supimos enseguida que había participado en una ponencia en el Parlamento Vasco como miembro de una plataforma que se ha mencionado aquí, y por tanto, enseguida supimos que era un recurso político, ¿no? Y decir en lo que se refiere a los derechos a los que se hace alusión de las personas trabajadoras, que creemos que efectivamente el empleo es un derecho, pero trabajar en la administración pública no es un derecho. El acceso al empleo público se fundamenta constitucionalmente en los principios de igualdad, mérito y capacidad, y por tanto creemos que prevalece el derecho de la ciudadanía a relacionarse con las administraciones en la lengua elegida. Egun on guztioi, eta eskerrik asko gaurko deialdiari